They're playing basketball. All around the world. Ni Beñat Barberean naz, Arrasatearra eta Ontxeko saskibaloi jokalaria. Zela izan da etxera itzuleria, Beñat? Oso politxa. Egia esan 10 urte eta gero Txinan, hani ezitzaile nintzen baita irakaslea, eta hone itzuli naz, Atronen lanean hasi eta Arizmendin sartzeko aukera eukidot, eta baita saskibaloira eta entrenatzaile mundura. Eta kantxan zeure burua ondo ikusten duzu, ze, taldia asko aldatu da, jokalari xabe baita, belaunalditxa aldaketa egon da, zu veteranua zaitugu gaztia izan arren. Bueno, gaztia, bai. Ondo, oso ondo. Itzulera oso politxa, ekipo berrixea da, baina oso ondo gabitzu lanian. Buru belarri, gu dakogu helburua finkatuta ondo jolastearena, ikuslego antza jolastearena, eta baita lehenengo nazional mailari gotzarena. Aurkezpena izanean, berbaiten egon ginen eta eraiki zan berbia, ez? Ekipua zerotik hasten zan, bi arduzue hortan. Bai, hori, astero eraikitzen jun bihar zaren zehose da, eta hortan gabitz. Bata beste ezagutzen, gero eta hobeto, eta hori azkenean bebaita emaitzetan ikusten da, eta, azken jornadak oso ondo gabitz. Eta hori nako partidotxo bat, Euskal Kopa etxean jolastu alizateko, eta irabazi ezkero, iturripen eukiko dugu. 10 urte kanpoan egonda, ontsen hortasuna ez zeben galduko. Ez, egia esan ontsen hortasuna ez da galdu, eta hori generazio txikinei erakustia oso garrantzitsua. Eta zure saskibaloia asko aldatu da, jokatzeko modua? Bai, hombre, zahartzen noien eginean, baina gutxia mugitzen naz, baloia azkarrak, gu egoten gara hor gaztia esaten pazientzia, jolastu, lasai jolastu, baina bai, pizkat aldatu da. Fiziko jarraitzen dut jolasten, baina bai. Zu heldu zinean behoitea lehenengo taldera, zinean gaztia, veteranoak aurreu zen, eta oin txuri dagokizu... Eta oin, bai, txanpon aldaketa, bai, oso erdina. Alegintzen gaztei lagundu eta baita ondo pasau daurek. Baina saskibaloia aldatuko zan 10 urtietan. Bai, Txinan jolastu izan dut. Geneukan alako ekipo, estrangeroekin egindako ekipo bat, serbioz, ukraniano, ruso, filipino, eta aiztean behin edo jolazten gobe, baina hori izan ondo pasetako. Baina kirolak berak eukidau, ez da bilakeria 10 urtek emuten daue askorako. Bai, askorako. Jokatzeko modua, gaur egun fizikoa da. Bai, eta, harrikin politxa da jolaztea kontzeptu berriak sartzen doielako. Nik inoiz egindakoak, hundien arteko blokeoak eta horri biltzen gare, batzutan diskutitzen horrek ezen zentzu dako, baina gero urtetzen dira, orduan bai, poliki eboluzten hatzen bai. Zentzua badako orduan. Entrenatzaile behar duzu, etorri gara gaur, neskamutiko pila harritxuen gara egizezan, saski eskola Arrasaten behintzat topera dabil. Bai, egia esan hau goza bada, azkenian arrobia eukitzia Arrasaten placer bada, eta gero hauek azten ikustea. Eta harrik esan usten eskuat botan eiken saski eskolan, eta esan utzen, gure entrenamendu horretik izaten da normalean, eta asko oso ondo pasatzen dut neskamutila artean, eta hor gabiz txikienekin. Emun eta hartu, ez da Beñat? Bai, emun eta beti asko ematen dut, asko, benetan asko ematen dut. Normalian neskamutikokin egiten dianak ez dago oso aberazgarrixa dela, asko ikasten dela, eta irakasle izan da arek egixau, ez? Bai, nik uste dut hezkuntzan hezitzaile papelak askotan asko eman behar dozu, oso frustrantea da eta gogorra izaten da kasu batzutan, baina beste aldean eskerroneko jende asko dau, eta igual momentuan konturatu ezarren urteetara etortzen gatu, ze ondo nintzen zurekin, zela lagundu ninuzun, eta azkenean oso papel politxa da. Bai kirolien eta baita egunerokotasunean, ez? Hori da, bai, egunerokotasunean. Ligia ondo doia, madoia helburuak betetzen, zuk eban jokatu zeben, izan da, ointxek euki dauen nik uste erronkarik handixenetarikua, oin neska peor da hauz. Azken aldikoak, bai, neskak. Nola gogoratzen duzu orduko garai horreik? Txinara fan aurreko garai horreik. Oso pozik. Eta kasi gozo izen zen, ontxera itzuri nintzenean lesio batetik netorrelako, bizkarreko lesio batetik, orduan posta hori jaten, bueltan, martxa hartzea, baina benetan beti eukidugu talde oso lagunkorrak, lagun mina ginen, beti pina bat bezala jolasten genuen. Orduan,
oso antzerakoa da. Maila ezberdinak izan arren, dakogun rolloa oso antzerakoa da. Horrek laguntzen dago, ezta? Bai, asko. Azkenean batera burrukatu behar dugu eta beti izaten dago beto konexio onak edukitzea. Oraintxe egin duzun etorrera hau, jokalari moduan, ze da, urte baterako, probatzeko, ikusteko? Ba, urtez urte uste dugu gana zela. Bai, fizikoak uste nagoen bitartean, eta bikoteak uste nagoen bitartean, azkenean konpromisoak saskiboloiak demorak entzen dutzu, Txinan ez duguna euki familiak eta lagunekin egoteko, eta baina nik uste saskibolean nire ADN-aren zati dela eta ahalik eta gehien jolastuko dela saskibolean. Ez dut importa maila, baina jolastu. Importantia, esaten dago askok, entrenatzera gogoz etortia, disfrutatzera bestela, hor da, ez, mugarrixa. Hombre, nik uste dut edozein gauza egiten dozuna disfrutatzeko egin behar dozula, zuk aukeratu badozu. Bestela nik beste etapa batzuk bizi izan itxun, zure lana zan saskibolean jolastea eta bai gogorragoa egiten dela, baina edozer gauza bezala disfrutatzeko jolasten dugu. Eta bestela, ja, ez dago zentzurik, edo? Ez, bestela ez dagoen zentzurik aukide. Bueno, ez zara, erantzun hori emuten dozai askok, esango dut, ez baldin mozu disfrutatzen, igual ja ez da zure momentua pasau da, eta... Ja, pasau da, eta naturaltasunez, behin, jende asko ikusten dugu minez ibiltzen dalako, edo denborakin ezin dozu atera, igual familia ukitzerako, enzime alabak eta. Ez da kasua hondikan, orduan aprobetxatuko, gelditze gaten urtia, jolasteko. Zure jokatzeko moduak aldatu ingia, ezaugarrixan, nolako jokalarixa izan da, edo da, baina... Bai, bueno, aldatu da, nik uste nire jokatzeko modua aldatu da mailaren arabera. Gero eta maila altuagoan jolastu, gero eta jende handiagoa egoten da, normalean, orokorrean, orduan kanpotik jolasten egon gehiago. Gaur egungo ala pibot zabali jolasten dagoena. Kategoria honetan, nik destakatu egiten dut alturagatik, orduan denbora gehiago pasatzen dut barruan. Taulapian. Taulapian, bai. Eta? Oso, ondo. Urtiekin uste guztua jatela gehiago barruan jotzea, eta gainera aurtitzaile honak ditugu taldean, eta Esanguratsua, zure altueria, zuria eta nahiana, oza hartan hori. Horrek zuri suposatu dutzu oztoporen bat, arazoren bat, saskibolean egiteko ez? Beti egona zarro nire alturataz, baina egia da jendeak asko komentatzen dagoela altura ninguruan. Jendea ez da konstiente, edozein lekutan, tabernan, Txinan berdina pasatzen zen, torte jatzun eta, ze altua zare, 2 metro, txinoz esaten zuten, ustez eten nula ulertuko, baina ulertzen zen, eta batzutan zango, ez tozun nire aurrean komentatu behar beti, eta lagun asko konturatzen ziren hortaz, eta juntu izan jendeak gana, ziozu galdetu, alturei buruz, jende asko etortze jako, baina ez da konstiente, altura ikusten da zehose ona bezala, orduan, Bueno, plan horrelari ez baldin maxa uningo traumarik sortzen, Bai, nik ondo eraman. Badaki jendeak gaizki eraman dagoena, baina nik nire ondo eraman. Nun ikusten duzu zure burua, 2, 3, 4, 5 urte barru bainat? Jo, oso antzerako. Nik esango nuke berdin. Euskal Herrian, irakasle jarraitu, atronen jarraitu, arizmendi jarraitu, eta egia esan 2, 3 urtera, familiakin. Eta entrenatzaile? Entrenatzaile, ez dakit. Asko disfrutatuko nagoen, baina biko nagoen alako dialogo bikoteakin esateko, entrenatzaile, azkenean dedikatu egin behar dut. Behin dedikazioa bai esan da, niri gustatzegat implikatzea guztiz, ez egotea erdizpurdi. Bai, ez dia bakarri partidua, entrenamenduak azteko lana, urte osoko kompromisua. Bai, kompromisua. Osa, behin komprometiuzkeo, euneko eunian, bainat. Bai. Eta harrikin hori hitzekin hori. Saski eskola errezagoa eramatea, kompetizio gutxiago dutelako, eta niretzat etorrera Txinatik errezagoa lazan. Esatia ikusi, 5-6 partidu dira urte osoan, lagunekin egoneke, Baskaritara joan, kanpora urten azte bukaera, saskibaloian komprometituta, beste talde badakotzunean kompromesu oso altua da. Arrasatera, ointxera etortzeko dei hori, hemendik ara joan zen edo handik hona etorri zen? Nik uste beti egondala, mai gainean. Harrikin beti egonda mai gainean. Eta nik oso argi neukan Txinatik bueltatzerakoan, urte bete ointxen jolaztuko nola. Ni Tolosan bizinaz, eta Tolosak badako. Eta udan zehar egon ziren deiak. Oie, basatoz bat, bandako gulekua.
eta egon ziren deiak, eta konturatu zinean, Arrasate azkenean maiaz geisten zijoala, bueno, oin bai ebara, eta nik esan duten ez. Nik Arrasatera natu, eta gero ikusiko. Orduan, urrengo urtean urtetzea zehose, ez to planteatu. Baina oraingoz oso pozik nago Arrasaten, eta azkenean zure herria defendatzea apolitza da. Txinatik Tolosara eta jokatzera Arrasatera. Hori da. Bueno. Familia lagunak Arrasaten daz. Eta bai, dei bat itxia ikuslegoari, etortzeko Iturripera, hor gabitzera Buluberrari igotzeko, azkenean Arrasate defenditzen gabitzela, eta horixe. Ontxe nortasuna, da hori. Bai, eta hurbiltzeko Iturripera. Baina segi disfrutatzen, oin da momentua, eta gu adia diongo gara, eskerrik asko. Oso ondo, zuei.